arratsaldeon, guri etorri gara. Hamaika aztergai eta eskainita batera ditugu gorko osoko bilkurarako. Lehendabizikoa COVID-19 kutsatzeko eta aldatzeko prebentzio neurri gisa honako onartzea osoko bilkura hau bateak itxita egitea. Ados gaude? Bigarrenik aurreko bilkurari 2008ko urriaren 15koa, etxuzen, dagokioa, baktazio morroa onartzea dagokioa. Badago ekarpenik, zentzu honetan? Claro, falta es una plaza. Sí que tenemos ahí una puntualización. En la intervención de Miguel aparece como... Bueno, no se deja claro que comentó que no estaba de acuerdo. Exacto. En el punto segundo, no dice de acuerdo. Eso es. Vale, quizás pienso que está transcrita, pero vemos cómo corregimos. Sí, porque Sí. lo que Porque no, igual en directo se entiende, pero aquí no. que no estaba de acuerdo, o sea, con lo que no está asignación no estaba de acuerdo con la sarrera, el cierre y su sarrera. Vale, gero bai ikusten da, baina... Bai, horrek orduan dira, Vale, zuzenduko dugu garbi dutxego. bai. Orduan da aldaketa egin eta datorren osoko bilkura animatuko, ezta? Bai, uste dugu, Edo. igual miren liberari Bai. liberariko jo, Hori da. berak ikusteko zein. Hori da, pasatu mintzat ikustiko dut. Hori da, uste interesa da. Berrilla. Oso. Oso. Hortaz, hirugarren aztergaia alkatearen dekreturen kontrola. Igual acabo de la caldera. Ahora caso de una y la sella, ya caso, venía a trabajar con el hotel fiscal. ¿Cuál se debe usar? Normal, hori da, bidaltzen dute zehar, azkenean, beti bere sorteroko egutegi fiskala berdina, azkenean da zerrak noiz ordaintzen dituzten herritarrek, herritarrek edo hauskien zehar. Eta berez, aurten, ibila atzeratu da bezala irailera eta, prinsipioz 2021 baterako aurreikusten da beste urtetan bezala. Zaborrak lau alditan, ibila maiatzetik ekainera, azkenean da, kodro horiek noiz iten dira. Egutegi hori. Bai. Osa, berez, bai. Ja egola bidaltzen da, lagun iten dena hori onartu. Eta gero diraz, hirurak da udaltzaina baten izendapena, gero kamioaren bidari eta bilargo bat eta izango dira elektrikik izketan egin dunak. Bizarreko baja zagoan, hori ez da? Beste alderarik Beste bat, hiru sortezazpi, osartu ziru. ¿Eso tiene partida presupuestaria sin una ampliación o algo que se ha salido? Partida dauka, Euskara sustatzeko partidan baitan, osatu zen dauka bere dirua, kontua izan da, hau guraso elkarteekin eta sustatzen dugu nahizialdi ekintzari dela, eta hori nola egin eta kontratuan ordainduta, guraso elkarteak ordaintzen duenez, guraso elkarteak diru laguntza bat eskatu du, eta printzipioz hori ez da. Baina bai, aurrekontua
ikusita zegoen partida. Da gehiago formalismoa, zuzen egiteko gauzak, eta ez egoteko ingo zalantzari. Hortaz ez bali dago besterik, normaleta aztergaia gogoera. Demarko Udareko lehen zenbakiko kreditu aldaketa onartzea, badakio. Aurreko asteko ogasuneko batzordean ikusi genuen, eta hain justu, esango ditut zein dauden aurreikusita, batetik animadeoan 6.000 urte hasieran ja lantzen asezialako eta faktura batzuk ordaindu beharragatik. Merkataritza gunak 20.000 euro hori udan adostu genuen, baina gainetan kreditu aldaketa egin gabe zagoan, ez hor txertatzea. Simon Berazen-Rosetazeko garajien itzulketa 4.500 euro. Deba berri aldizkaria 10.000 euro, ondartzako hondakinak 9.000 euro, biaren enpresa konputena 5.000 euro, arte eskolako indemnizazioa 9.933 eta euskararen sustapenean 5.000. Hain zuzen, hurrengo egunean, jakin genuen ondargainen hor, kostasekin eta adostu da, adostu behar izan da, apurketa horreteko losa horiena eta bertarima jartzeko eta aurreikusita ez dagoanez, kreditu aldaketa honi gehitu beharko gondizkoke beste 20.000 euro. Orduan guztira, 90.000 150.000 izan berrian, izango liazke 110.000 150.000 euro. Hor daude batetik zagoan apurketan hau pixia 5.000 euro edo, eta gero tarimana 5.000 euro gutxura bera, izan hau zozepxia gutxura. Orduan 20.000 euro gehitu bertzezkio guain, eta horreia kreditu aldaketa osoa. Oso bat daude, ez dago oskatzeko behar ez da. Hau da, ez. Bosgarren aztergaia 2009an lankidetzarako onartutako 2 proiektuen aldaketa onartzea ala badago. Horriz, esatea, plenotik pasatu beharra hau, dara, azkenen arau batzu daudelako, arauetan epe batzuk eta daude, eta horren atzerapena eskatzen dutenez, eta epe horiek gaindituko dituzketenez, plenoak onartu beharko dituzke bi aldaketa hauek. Batzordetik pasatu zen, pixa bat irizpenak ere hor dituzue, eta printzipioz adostuta dago, onartzea aldaketa dio, plenoak onartu behar dut, Hau bat ez hortaz. Aztergaien zerrendan, 6. 2008ko garapenaren aldeko nazioarteko lankidetzako laguntzak esleitzea zegoen baino, organo eskumena duen organoa tokiko gabe batzordea laninean, bertan egin dugu, hortaz aztergai hauek ez dugu laguko. Hortaz azpigarren aztergai hauaz, 2009 urteko enplegua eta tokiko garapena sustatzeko proiektuak, lanbide euskal enplegu zerbitzuak, diruz laguntzen dituenak gauzatzeko, Elgoibarko, Solaluzeko, Mendarako, Debako eta Mutrikuko udaren artean burutzen den gestioa Argabarreneko lurralde eremuaren eskusteko hitzarmena sinatzea ala badagokio. Horrezan,
dugu plan honen dala 2019koa. Egia da berandu datorrela, baina Elgoibarrek kudeatzen du hitzarmen hau egitea eta guzti hori, eta transpaparatu egingo zitzaien bidaltzea eta horregaitik hain berandu. Eta hor ere irizpena dago teknikariarena, pixo bat azalduz nundi nolagoan, eta plenoak onartu behar duenez, eta dugu osoko bilkura eta bai, kudeatzen. Aurtengoak ere bat kudeatu ditu, baina orain etorriko zaigu edo horren urtean hasieran, aurtengoak gainera berandu izan diran ez dana, hau gehiago izan da. Ez bai, argitzeko horregaitik. Hau batez hortaz. Zortzigarren gaztelaria Euskararen egunari buruzko adierazpen instituzionala onartzea hala da. 2020ko Euskararen nazioarteko eguna adierazpen instituzionala. Euskara, aurrerabide, gizarte euskaraz bizibilitzea helburu. Inoiz inor pentsatuko ez zuten eran jo gaitu gaitza. Beste horren beste, gaitzaren ondorioa. Mundu osoa, gizarte guztiak, egitura guztiak, pertsona guztiok jarri gaitu geure benetako neurriaren aurrean, buruz buru. Upidaren gabe, utzi du alegian kastu nahi genuke zerbait. Zaurgarriak, zaurituta gaude. Erantzukizunaren bidetik, heldu diogu erronkari, denon indarrak batuz. Badakigu ez dagoela beste irtenbide. Euskararen hiztun elkarteak ere sufritu du pandemiaren eragina, bereziki erabilera maila. Zentzu horretan, erakunde publikoen konpromisoa sendoa eta egindako lan handia izanagatik ere, ezin izan diogu nahi bezala erantzun. Euskaldunok baina, ezin dugu ahaztu badela funtsezko elkarten bat. Gizartea ahalegin itzel eta miresgarri horren osagai ezinbestekoa eta gure esku soilik dagoen. Euskaraz egin behar diogu aurre mundu mailako krisiari. Euskaraz egin behar diogu ilunpetik argira eramango gaituen bidea. Euskaraz sendatuko gara. Euskaraz sendatuko dugu geure gizartea. Euskaraz bezarkatuko ditugu mundu osoko gizakia. Bat garelako. Euskaraz bat mundu osoarekin. Horixe da euskaldunok neurri batean edo bestean, euskaraz bizi garen munduko herritarrok alegia, euskara gero eta gehiagoenekin eta gehiagoetan erabiliz gizarte garapenari egiten diogun ekarria. Gizarte kudeaketa aurreratuari gaineratzen diogun balio erantzia. Banaka entzen diogu, jakina, euskaraz gero eta gehiago bizitzeko konpromisoari. Nahitaezko zutabea baita, norberaren egina hori edozein aurrerabidetan oso berezi egin gizarte prozesu konplexuetan, eta horixe da euskara bizibilitzea helburu dugu. Gizarte prozesu konplexu bat, ertz eta osagai ugari duena. Ongi asko dakigu hori mundu osoko euskaldunok. Badakigu, besteak beste, euskaldunok euskararen hiztun elkarte osatzen dugula. Euskaraldian norberaren erabakimenetik abiatzen dela euskara gehiagoenekin eta gehiagotan erabiltzerakoan inguruan hainbatetan sortzen zaizkigun oztopoa gainditzeko bulkada. Baina badakigu, era berean, ezinbesteko dugula elkarrengana biltzen gaituen bulkada ere. Norabide biko bektorea baita euskara eta euskaldunok lotzen gaituela. Euskarak herri egiten gaitu. Euskal hiztunen komunitateak egiten du euskara orainaren eta etorkizunaren hizkuntza. Bide horretatik, heldu zaizkio beti euskarari aurrerapauso behinena. Norberaren eta gizartearen konpromisoak sendo euskartzetik. Unean-uneko behar izanei, euskaraz erantzuteko erabaki sendotik. Etorkizunerako bidea euskaraz sogatzeko euskal instituzioek, gizarteak eta gutariko bakoitzak egindakotik. Euskaraldiak eskaintzen dugu aurten berriz ere zailtasunak aukera bilakatzeko abagunean. Krisia aukera bihurtzeko lanabeza. Ingurumari aldrebezean dator, ez bairik gabe aurtengoa, eta horrek areagotu egingo du guztion eta bakoitzaren konpromisoaren balioa, administrazio eta erakunde publikoena bat.
Aurtengoan, balio berezi batez apainduko da hau bizi, belarriprest eta bihotzak hartzu dugun guztiorekin. Aurtengoan, inoiz baino erabakigarriagoa izango da euskararekiko gertutasunezko keinu praktiko oro, euskal hiztunongandik zein euskararen zabalkunde erdareetatik lagundu nahi dutenengandik datorrela ere. Esan nahi berezi batez jantziko da aurten, ezinbestez euskara gehiagorekin eta gehiagotan erabiltzeko ahalegina. Egokitu zaigun atakalarritik ateratzeko erabakiari, euskaraz ateratzearen ezinbestekotasuna erantziko diogu euskal hiztun naiz euskararen lagun ere. Izan ere, bagenekien euskaraz etorrela geroa. Euskaraz ere mintzo dela etorkizuna. Eta aurten beste zerbait ikasi dugu. Egoera zailetatik ateratzeko eginalean lagungarri dugu euskara. Bide lagun ezinbestekoa. Krisialditik sendoago ateratzea helburu dugun honetan, erabil dezagun euskara ere aurrera egiteko lanabes gisa. Euskaraz bizi berritu behar dugulako bere gizartea. Euskararen ahotsa zor diogulako munduari. Euskaraz garelako munduko herritar. Euskara aurrera bidea delako. Hori horrela, Debako udal erakundeanek honako konpromisoak hartzen dutela adierazten du 2008ko Euskararen nazioarteko egunaren baitan. Bat, udala harigune bilakatzea. Euskara izan dadila gure ohiko hizkuntza jakinarazpen eta gainerako erakunde hornitzale zein elkarteekiko harremanetan. Bi, gure administrazio publikoaren kontratuetan hizkuntza irizpidea zehaztea eta ezartzea. Hiru, euskararen erabilera sustatzen duten hainbat tresna sustatzea. Hala nola, software eta oinarrizko aplikazioak euskaraz, aztialdirako IKT produktuak, .eus dominioa eta euskararen erabilera internetean. Lau, UEMA babestu, indartu eta zabaltzea. Bost, euskararen erabilera eta presentzia bermatzea erabiltzen ditugun komunikabide guztietan. 6. Gazteentzako euskarazko aisialdi zerbitzua sustatu eta zabaltzea. 7. Familia eremuetan euskararen erabilera eta transmisioa sustatzea. 8. Herriko gizarte eragile eta euskalgintzarekin batera elkarlanari eustea. 2008ko azaroaren amaziko. Hortaz, hau batez onartu da. Zigarren azterroiakin bezalaxe, baina arrazoi ezberdinagatik, bederatzigarren azterroiak ikuko dugu buruzko prozesuaren arira proposatutako adierazpen instituzionala, beste lanketa bat egiten ari darenako batzordean eta ez zelako ikusten, hortaz gai hau kenduko dugu gauz. Hamargarren aztergaia, Saharari buruzko mozioa lortzea hala badagokio. Lehen da bizi esan, mozioa ekarpen batzuk egin diala, zuzenketa aldaketa batzuk eman diala, agostu dela, horren irakuriko duguna da agostutako mozioa. Saharari buruzko mozioa. Zioa. 1975ko azaroaren 14an, duela 45 urte, Espainiaren, Marokoren eta Mauritaniaren artean Mendebaldeko Saharari buruzko printzipio adierazpena izeneko dokumentua sinatu zen Madrilen. Madrilgo hiruko akordioak izenez ezagutzen dena. Mendebaldeko Saharako herria behartutako lekualdatzera eta Marokoko erresumak bere lurra legez kanpo okupatzera kondenatu zuten. Madrilgo akordioak ez zuen balio legalik. Saharako aldearen presentziari gabe sinatu baitzen. Akordio horietan, xedatutakoaren arabera, lurraldeko administrazioa hainbat neurriren menpe zegoen. Eta neurri horien indarraldia 1996ko otsailaren 26an amaituko zen. Gainera, horrek Nazio Batuen erakundeak transitzionatzea ezekan. Ez baititu Madrilgo akordioak onartzen. Mendebaldeko Sahararen estatusari buruzko jarrera desberdina duela. Izan ere, lurralde ez autonomoen eta deskolonizatzeke daude lurraldeen zerrenda sartzen du. Estatu Espainiara, Nazio Batuen presioa gorabehera
Mendebaldeko Sahararen deskolonizazio prozesua atzeratzen joan zen. Maroko, lehenik eta geroago, Mauritania, lurralde honen inguruko aldarrikapenak areagotzen joan zedin. Hagako nazioarteko justizia gorteak inolako eskubideek ez zutela ebatzi zuelarik. Auzitegi horrek Sahara herriari autodeterminaziorako eskubide beste ezina ahalbidetzeko eta bere etorkizuna erabakitzeko hitza emateko beharra ezarri zuen. Bestalde, nazio batuek Minursori agindu bat eman zioten, baina ez du bete, eta Marokoko erresumaren alde egin zuen. Gainera, ez zuen eskumen eman giza eskubideen zaintzan, eta beraz, ez zuen segurtasuna bermatu eremu horretan. Fronte Polisarioak Marokotik Berbere atera Mauritaniako mugara indar militarra bidali izana salatu du iragan asteetan. Ekintzaile sahararrek kanpaldia egin zuten zonaldean. Lurraldean legez kanpo zeuden tropa marokoaren irtera eskatzeko. Nazio Batuek Bakea Akordioan 1998 eta Marokoren eta Fronte Poliziaren arteko akordio militarretan jasotzen den bezala, bertan debekatzen baitzen Marokoko arresi militarrean pasabideak irekitzea. Azaroaren amairuan, Marokoko erresumak Fronte Poliziarioarekin 1991 sinatutako zuetena urratu zuen. Fronte Poliziarioak Sahara biztanleria zibila babesteko erasoarekin aurre egin zion, eta zueten akordioaren amaiera iragarri zuen. Beraz, lurralde osoan gerra egoera ezarri da. Espainiako gobernuak Mendebaldeko Sahara deskolonizatzeko zain dagoen Afrikako kontinenteko azken lurralde ez autonomoaren deire legezko administratzaile gisa, Sahara herritarren segurtasuna zaintzeko erantzukizuna du. Eta Minursorekin batera, Sahara herriaren autodeterminazio erreferenduma betearazteko agindua. Ildo horretan, euskal erakundeak eta gizarte zibila lanean ari gara Fronte Polisarioaren ordezkaritzarekin Saharako herriaren eskubide legitimoen defentsan erreferente izaten jarraitzeko. Arestian, aipatutako guztiagatik, udal honek elkartasun eta babesa adierazten die Saharako Errepublika Arabiar Demokratikoari, eta Fronte Polisarioari. 2. Eusko Jaurlaritzari, Salen eta Fronte Polisarioaren aldeko jarrera publikoa bezala eskatzen dio. 3. Marokoko erresuma 1991an Fronte Polisarioarekin sinatutako zuetenaren apurketa salatzen du. Horren harira, Saharako gobernuak erasoari emandako erantzuna babesten du. Sahara herria babesten jarraituko du, bere lurraldearen subiranotasuna eta Sahara biztanleria zibila babesteko hartzen dituen erabakietan. 4. Nazio Batuen ebazpenen arabera, Sahara herriaren autodeterminazio eskubidea defendatzen du, eta Marokoko erresumak Sahara lurraldearen legezkanpo okupazioa salatzen du. 5. Mendebaldeko Saharan erreferenduma egiteko Minursoren agindua ez betetzea salatzen du. Nazio Batuen Batzar Nagusiari eskatzen dio bere gain har dezala dagokion erantzukizuna, eta ondorioz aplika ditzala Sahara herriaren subiranotasunaren aldeko eta Marokoko erresumak Sahara biztanleria zibilari egindako giza eskubideen urraketa sistematikoa salatzeko onartu dituen ebazpenak. 6. Mendebaldeko Sahararen behiru administraile gisa duen erantzukizuna bere gain hartzea. Horren arabera, jokatzeko eskatzen dio Espainiako gobernuari. Parte aktiboa izan dadin Sahara herriarentzako erreferenduma lortzeko eta Sahara biztanleria zibila babesteko. 7. Europa Batasuneko erakundeei SEAD eta Fronte Polisaria defendatzeko eskatzen die. Sahara herriaren eskubide legitimoen defentsan aktiboki parte hartuz. 8. Berretzi egiten ditu Sahara herriaren askatasunaren alde eta Marokoko legezkanpoko okupazioaren aurka hartutako adierazpen instituzionalak eta gainerako akordioak. 9. Nazioarteko komunitatea Sahara herria defendatzea deitzen du. Saharako estatu independenteak eskualdean oreka eta egonkortasunerako faktore gisa duen garrantzia aldarrikatuz. Azkenik, kezka berezia adierazten du lurralde okupatuetan bizi diren zibil saharauekiko. Ildo horretan, Europako erakunde eta gobernuei eta Nazio Batuen erakundeari eskatzen die giza eskubideen arloko behaketa ordezkaritza bidal ditzala. Badaukapenik,
eta zabala fresko batzen. Hamaikagarren aztergaia, udal finantzaketarako foru funtsari eta sortzetzeari buruzko mozioa banatzea alabadokia. Bueno, mozioa da batez ere, aurten egin behar esan ditugun aurten. Foru funtsetik murrizketa egon dianez eta gutxienez aukera izan dezagun udalok, dirua zorpetzeko, diru hori eta bueltatzeko, mozioa jarriko. Udal finantzaketarako foru funtsari eta zorpetzeari buruzko mozioa. COVID-19ak mundu osoan eragindako osasun eta ekonomia krisiak pandemiak berezirik kaltetutako zerbitzuetan gastu handiagoa eragin du. Baita zerga duen bidezko diru-bilketa txikiagoa ere. Udalek beren aurreikuspenak alde batera utzi dituzte eta beste lehentasun eta behar batzuei aurre egin behar izan diete. Hala nola, herritarren osasun segurtasuna bermatzeko neurriak hartzea, garbiketa zerbitzu gehigarriak ezartzea, gizarte politiken esparruan sortutako behar berriei erantzutea, udal merkataritza eta zerbitzuak babestea eta bar. Gainera, udalen zerbitzu asko bertan behera uzteak alarma egoeraren ondorioz galera ekonomikoak eragin ditu udaletan. Une honetan, koherenteak izan behar dugu deskribatutako egoera berriarekin, gastu eta diru-sarrera handienak arintzeko eta euskal ekonomiaren susperraldia eta dinamizazioa bultzatzeko. Ekonomia itunaren batzorde mistoak irailaren 30ean bildu zenean, 2008an ehuneko 3,5ko defizita onartu zuen euskal erakundentzat eta ehuneko 3koa 2021erako. Ehuneko 2,2 Eusko Jaurlaritzarentzat eta ehuneko 0,8 Aldundientzat. Akordio horretan lehen aldiz foru aldundiei zorpetzeko gaitasun propioa aitortu zitzaien. Horrela, Ogasun Ministerioarekin uztailean itxitako akordioari foru aldundientzako berariazko 0,9 gehitu zaio orain, eta ehuneko 3,5 euskal erakunde guztientzat 2020an. Eusko Jaurlaritzako Ogasun Sailburuak adierazi du zorpetzera egiten karrurako finantzaketa handiagoa eta ondorioz epe luzeko zorra handitzea zentzuz onar daitekeela Euskal Autonomia Erkidegoaren finantza eta kaudimen egoera kontuan hartuta. Eta zor publikoaren maila autonomia erkidego guztietako txikienen artean dagoela barne produktu gordinari dagokionez. Gipuzkoako Foru Aldundiak erabaki zuen udalei ehuneko 20 murriztuko zitzaiela azken 2 hilekoetan 2020erako bideratuko zen foru funtsa. Baina 2020ko urriaren 15ean egindako finantza kontseiluan adierazi zen bilketa ehuneko 13,3 jaitsiko zela. Euskal Erakundeen interesen aldeko testuinguru horretan, inoiz baino beharrezkoagoa da Gipuzkoako udalak udal aurrekontuen finantza jarraitutasuna erraztuko duen akordio batean integratzea. Gipuzkoako Foru Aldundiak zorpetzeko duen ahalmenaren bidez. Horrek balioko luke udal finantzaketarako foru funtsetik datozen diru-sarrerak ez murrizteko ekitaldi honetan eta horrengoan. COVID-a sortutako egungo krisiaren 2 urte gogorrenetan. Udalek aldundiarekin duten zorpetze formula horren bidez, udalek itzule egingo lukete 2022 eta 2023an itundutako zergengatik izandako diru-sarreren murrizketari dagokion zatia. Bizkaiko eta Arabako foru erakunde dagoeneko iragarri duten formula da, eta gure lurraldera Gipuzkoara zabaltzeko eskatzen dugu. Horrela, datorren urteko udal aurrekontuen plangintza abiatuko litzateke. Ziurtasun eta egonkortasun bermeekin, eta zalantzari gabe gure hiriko herritarren onerako izango litzateke. Egungo egoera ekonomiko eta sanitarioak gehien pairatzen ari diren gizarteko sektoreekiko konpromiso publikoak indartuz. Horregatik, Debako udalbatzak honako erabaki hartzen du. Batetik, Gipuzkoako Foru Aldundiari eskatzea azaroan egin beharreko foru funtsaren ordainketa finantza kontseiluan 2008ko urriaren 15ean informatutako aurreikuspenekin batez horrez egin dadila. 2. Gipuzkoako Foru Aldundiari eskatzea zorpetzeko duen gaitasuna kontuan hartuta, udalek hala nahi badute 2008ko foru funtsaren hasierako aurreikuspenetan dagokien guztizko zenbatekora arte eska dezatela. Udalek 2022an eta 2023an konpentsatuko dizkiote zenbateko horiek Foru Aldundiari. 3.
Gipuzkoako Foru Aldundiari eskatzea, hala nahi duten udalekin batera, itunaren batzorde mistoaren esparruan itundutako zenbatzekoaren 40% gutxienez zorpetzeko ahalmena izatea. Eta azkenan, Gipuzkoako Aldundiari eta Eudeli erabaki honen berri ematea. Deba 2008ko azaroaren 26. Antes que nada, comentar que nosotros también estamos de acuerdo en que nos parece bien solicitar que los ayuntamientos puedan acceder a ese recorte que en su día se realizó y que podamos utilizarlo durante el 2020-2021. Ahora sí, haciéndonos un dato crítica, nosotros mismos también, que esto en el contexto del pleno de mayo se aprobó una moción donde solicitamos que la Administración haya hecho de forma unilateral el recorte sin tener en consenso a los ayuntamientos. Yo creo que ha sido el momento más adecuado de haber hecho en algún momento la solicitud, porque ahora el 2020 ya ha pasado, ya la puede utilizar y solo nos queda el 2021 para poder solicitar y ya poder aprovechar. Entonces, bueno, simplemente ese comentario, que nosotros estamos de acuerdo en que hay que pedir, sobre todo porque igual hay gente que está desgraciadamente complicada, pero no sé si me podría contaros si sabéis de algún ayuntamiento concreto que va a pedir o vamos a voluntad de pedir, porque me parece que ahora ya las dos en que estamos, no sé si alguno pedirá, pero no. Ziurtasun oso esan, baina uste zirengoa horietakoa da. Ezin dut ziurtatu hantxe bat, Kontua azkenean, egisa da baina urte bukaeran, guantxe azaroan bukaeran ja goitasei, guantxe azken dut segurazkia azkenengo, foru funtsetik jasotzen den azkenengo ekarpen hori jasoko dut hau da guztien. Eta egisa da, 2008-erako, igual izan lehizela, baina likidazioa nola utzailean nigo da 2008-batean, igual kontutan hartzen badute eta batez ere da, guk ere aipatuko dugu. Beharra benetan duten dudalik, aukera hori zehatzeko zela gutxienez, 2008-batean nire aukera hori sortatzen da. Batez ere, aukera hori eskuartean esaten behaiek eta bintzat zorpetzeko aukera hori ematen. Baina bai, egisa da hori, behaiek erabaki zuten eta murrizketa hori uneko 20koa zatu zen, guain esan dute, hilabete uneko 12,3 aurrek uste dutela, zori ere urte dukara arte ez dut baina zintuatzen. Bueno, nosotros no vamos a apoyar la moción, entre otras cosas se está hablando aquí que deciden, que no deciden, decisiones se toman cuando se pueden finanzar vascos. Eso está formado entre otros por representantes municipales de todos los grupos políticos. Y ahí, bueno, pues se estableció la reducción de ingresos que se iba a prever y las formas y los plazos en los que se iban a recibir las compensaciones. De hecho, para el Ayuntamiento de Deva, en el último trimestre vamos a recibir la parte proporcional de esa reducción de ingresos que ha sido menor a la que se estimaba. Entonces, creemos que hay mecanismos y hay flexibilidad. Entonces, creo que está fuera de lugar que desde el Ayuntamiento de Deva, para nosotros, para nuestro grupo, tengamos que solicitar esto. También se están dando mensajes sobre el endeudamiento de los ayuntamientos en temas derivados del COVID. Entonces, por esta razón nosotros no vamos a apoyar. Hortaz bozkatu ingo da. Aldeko bozkak? Abstentzioak? Aurkako bozkak? Hortaz, azken azterra iragoraz, eskari eta anderetara, eskari edo bandera. Con los informes que estuvimos presentando en el pleno de la aprobación para la partida de presupuestos y tal, claro, yo simplemente intento mirar, como que antes digo, a qué partida de presupuesto va. Nunca aparece la partida concreta del presupuesto. Por ejemplo, el 0,7% de la aprobación de gobierno
hipótesis que aparezca la partida completa del presupuesto, así sabemos si está incorporado o no está. Y con el proyecto de la partida, Irizpenetan esaten zuen, batzordeko irizpenetan. la partida, el número de la partida se pone, digo, si se puede, si no se puede, así sabemos si realmente a dónde va y si tenemos encaje o no. Y bueno, luego, a ver los presupuestos, si habéis pensado ya el proceso, cuándo va a empezar, de los presupuestos del 2021, cómo vamos a hacer, si empezamos a trabajar nosotros, si vais a tratarlo por comisiones, si vais a dar unas pautas de actuación, de qué se puede hacer, qué no se puede hacer, y a ver cuándo vamos a empezar, porque ya estamos ya en casi diciembre. Bueno, gulanketa egiten hasita gaude, eta asmoa da berez batzordetan lantzea, baina alderdiekin ere lantzea. Pixkat ordenantza fiskaletan egin dugun bezala, gutxienez zerrimorro baten gainean, eta gero hor aurreikusi beharko da aurreko amagasunean aipatu genuena, foru funtsa zenbatekoa hartu den oinarri bezala, aurrekontuak kalkulatzekoan gutxienez hasiera baten gero ikusiko dugu. Eta gero inbertsioak eta baita ere bakitu beharko dira. Eta hori da, orduan datorren astian ez, hurrengoan segurazki, zuekin ordenantza fiskalekin bezala bai langilera moduko bat diagnostiko dutzeko. Eta gero paraleloki noski batzordetan ari lantzea. Esatezu, prozedura, ze... Nosotros, las propias comisiones ya se han empezado a trabajar cada una suya y se van a dar algún criterio de, pues no se puede subir el 30% o el 100%, porque todavía tenemos cortes del anterior, si se van a marcar algunos tipos de criterios. Las comisiones se van a trabajar y se van al presupuesto de 2019, pues también están los lejos de eso. Entonces, habrá que poner unos criterios de alguna forma, si no, todo el mundo va a tirar para atrás. Niko dituko nuke, berez, hor daudela bilerro bat, batzorderako itzean, baina nik uste irizpide orokorrak ikusita ere egoera orokorra nola izan da, eta orain arteko dinamika nola izan da, pixkat hau elkarrekin lantzea, asmoa da, nik uste irizpideak danon artean markatzea ez da, noski guri dagokigu, gazoek identifikatzen baldin baixo joko. Con esta previsión onartea diatzen gara, bestuarekin onarte. Ordu nibitzezat bi lerro ditugula. Lerro zehatza batzordean, hau bai, hau ez, baina gero gure artean, lanbidea hortan, bakoitzak ere pentsatzen baldin baditu ze irizpide, ze kriterio erabili, nik ustez oso ongi etorria izango da hori zen. Hortengo egoeraren zentasuna da, esperantza hori badagoela, osasun mailan, aldaketa nabarmen bat egoteko pasaran urtetikan, orduan horrek ere ez dakigu zer eragin eduki aldun. Baina prebizio ekonomikoari dagokionez, seguruenik ez da izango hain optimista. Orduan jarraitu beharko dugu murrizketaren logika batekin, edo hori izango da abiapuntua, baina nire ustez indarko dugu lan desiente, hori nola zehaztu, hori nola harilkatu ikusteko. Baina, helburua zuekin kontrastatzea izango da, ez irizpide horreko abarnetzeko. Albizia, entzun duan, egoera bainien emateko Espainiako gobernuan puntu bat zan konpontzea paso nivel, trenbideko paso nivel. Ikusi nian listau bat, eta aldera esan agertzen, berri bat agertzen dagoen, ez da gire dizu badezu. Hori ez dut entzun, da, uste dizu pixat Ertensua, nola ez da, Aitor, zan akordi egiteko puntu bat zala kentzia paso nivelen ekidozua. Eta justu eman zen gero, euskaltelista listau bat, eta bera zan azaltzen eta esan nuen, hostia. Igual azkin da, o igual ez dago listan, berri bat dago. Nik dakidala bantxe bertan ez, baina begiratuko dut eta aztertuko dut. Gainera benetan gaude ETS-ekin baita ere, gai ezberdinen batikan, zuzentari aldaketa egon da ETS-en baita ere. Orduan, gai hori badaukagun ez eta lehenago ere eztabaida gai izan danez,
garrantzitsua da, eta behar jakitea, igual ez dago arriskutsu honen artean, ez dakit zein da kriterioa, baina informatuko naiz. Bai, eta nik malakak dela. Eta da, asuntoan buruz. Adibidez, agian enteratu behar, nola udaitxeak eskuratu deban, sinatu deban, prozesua nosatuko da. Eta gero, nola duten hori, egia lan, Zaitu naiz eta batez ere azkeneko osoko bilkuran erakuneatu zen modu horretikan ezan genuen tramite hutsa zela, horretarako zegin gala eta pixar figura zela, eta ala segin genuen, eta jarrera egin da, baina hori, gazan genuen esan izun txostenak nahi didanean, udaletxean aberturatu eta teknikariak zuentzako dauden banean baita ere, eta zentzunetan berdina kontrastatzeko edo nire ere kaletu galtzea da. Egia da, Egin da, orain falta da likidazio kontua, egunketa eta baina sinatu da. hori, arrera sinatu da. Nola ez agion, sinatu da. Gero beste galdera bat ere, fan nopateo buruz. Ez da alegazioak egon dira, normal duten hori, pentsatzen den, zabiraretu da, gainera egatu da, sinatu da, orduan nopateo bat, pentsatzen martxan jartzeko osantu. Hori zerbitzuetako batzordeak esan bezala, prozedimentoa markauta dago, orduan abenduan, inokan ez garen ezartu, esan abenduak 15 baino lehena batzordea deituko genuela, orduan aparejadoreak esan zuen bezala bere prozedimentoa hori. Alegazioak nahiago dira, Orduan, aztertzeko dau, aparejadoreak eta eramaten dute udalean eta dana, orduan, dagoenean batzordea bertan tratatuko da gauzak, eta ordenantzan inguruan eta bertan itzien. bere martxean, zeitu da. Hala, beste kapi. Hortaz,